Bueno, y nos queda una última mesa. Azken mahai inguru bat gelditzen zaigu. Eta azken gaia landuko dugu, aurreko gonbidatuek esaten ziguten oraixe. Gelan dagoen elefanteari buruz hitz egitea dagokigu. Hau da, ez da gauza atsegina, badakigu, baina hor dago, inklusioari buruz ari garenean. Gai deserosoa da, politika sozial ugari kuestionatuta daude, erasoak daude, hartzaileen kontra. Eraginkortasuneko eredua da, inklusioari dagokionez, jardunaldi honetan ikusi dugun bezala, justizia sozial handiena duen erkidegoa gara. Orain, lortutako aurrerapenetan atzera egitea eragotzi behar da, arrisku hori egon badagoelako. Funtsezkoa da, herritarren pertzepzioan arreta jartzea, batez ere pertzepzio hori negatiboa denean. Ya hemos escuchado antes lo que... Lehen entzun dugu, erabiltzaileek esaten zigutena entzun dugu. Pertsona batzuek esaten dute, pertsona hauek laguntzetatik bizi direla bakarrik, eta gainera ez ezagutza dago, zerbitzuen ez ezagutza. Eta hizlari batek esan digu, ez gara ikusezinak. Eskoletan hitzaldiak ematea proposatzen zuten, adibidez, hori da beren ikuspegia. Orain, 3 aditu, entzungo ditugu, 3 eremutik datozkigunak, eta aipatuko digute zer nolako kezka dagoen gizartean. Eta sistematik kanpo gelditzear dauden pertsonengan. Aipatuko digute zer nolako arriskuak dauden iruzurrerako, zer nolako komunikazio afera gertatzen ari diren, gizartearen elkartasun gutxiko ikuspegi hori sortzerakoan. Du Ane Pagei Kolmenerok, Eusko Jaurlaritzako Ekonomia Lan eta Enplegu Saileko Inklusio Zuzendaritzako teknikariak, eta eszenatokian badaude dagoeneko Mikel Diez Arasola, Eva Silvan Miracle eta Andrea Ruiz Balzola. Bueno, arratsaldeon eta mila esker guztioi gure solasaldi honetara gerturatzeagatik. Ebak esan duen moduan, gure mahai inguruaren izenburua honako hau da. Bazterkeriaren aurkako politiken gizarte pertzepzioa. Eta, zer esan nahi du izenburu horrek, zertaz arituko gara eztabaida honetan. Gizarte pertzepzioak adierazten du, jendarteak nola ikusten gaituen. Aurreko mahai inguruko kideek ere hitz egin dute horren inguruan, ezta? Herritarrek nola ebaluatzen dituzten gure inklusiorako politikak. Administrazio publikoetatik, entitate sozialetatik, garatzen ditugun eta diseinatzen ditugun politika horiek, desberdintasunak eta bazterkeriari aurre egiteko eskaintzen ditugun zerbitzuak, programak, nola ulertzen du jendarteak, zein da iritzi publikoa, zein da nagusitzen ari den ikuspegia edo klima politikoa zein da gai guzti hauen inguruan, ezta? Hainbat erpin dituen gaia da, eta horren inguruan arituko dira gaur gure adituak, hona gonbidatu ditugu, eta eskatuko diegu bai hausnartzea pertzepzio horren zergatiak. Zeren norberaren pertzepzioan, hainbat aldagai eragina izaten dute, ezta? Izan daiteke esperientzia individuala, izan daiteke bakoitzak dituen aurre iritziak, komunikabideetik jasotzen ditugun inputak ere eragina dute gure ikuspegiaren eraikuntzan, ezin ahaztu ere testuinguru globalak erabat baldintzatzen duela gure ikuspuntua. Zentzu horretan, mendebaldeko herrialde garaikideetan aldaketa nabarmena ikusten ari gara momentu honetan, balioen aldaketa bat ematen ari da. Europak edo teorian ikur izan dituen balio batzuk momentu honetan kolokan daude, izan daiteke ongizatea, aipatu dezakegu berdintasuna, pertsona guztien duintasuna, giza eskubideak, adostasun politiko giza sortu ziren balio sakon horiek, ongizate estatuaren eraikuntzan
totemak izan ziren balio horiek, momentu honetan ikusten dugu, kolokan daudela, ezta? Eta Augustiaren inguruan hausnarketa bat egitea eskatuko diot gure lehenengo hizlariari, bera Mikel Diez Sarasola da, Euskal Herriko Unibertsitateko Konstituzio Zuzenbidea saileko irakasle laguntzailea da. Aritu da bai abokatu korporatibo gisa eta izan da baita ere garapenelako lankidetzarako zuzendaria. Eta Mikelek esaten du, bizitza amaigabeko ikaskuntza prozesu bat dela. Eta nik uste dut horregatik Mikelek ikertzen diharduela hainbat gaien inguruan. Eta, bera akademia mundutik egiten dio bere ekarpenak gizarteari eta hildo horretatik galdetu nahi dizugu, ezta? Mikel, te vamos a pedir para abrir este debate. Debate irekitzeko, Mikel, akademiaren mundutik, zer nolako testu ingurua ikusten duzu? Zer nolako pertzepzioa dago gizartean? Inklusio politikei dagokienez, nondik atera da pertzepzio hori eta nola kokatzen da gure realitatean? Denoi, arratsaldeon, gracias al Gobierno vasco por la organización. Eskerrik asko Eusko Jaurlaritzari, sailburu orde jauna, zuzendari jaun Andreok, eskerrik asko Joseba Zalakain, berak gonbidatu ninduen hemen parte hartzera. Hasteko, ez dut aspergarriegia izan nahi, realitate kolpe handi bat ikusi dugu aurreko panerean. Eta nahiko nuke zuei helarazi nola lotu ditzakegun politika sozialak eta eraldaketa sakon eta egiturazko bat, balioen eraldaketa. Hor ikusten ditugu zer nolako adostasun politikoak egituratu duten gure gizartea orain arte. Eta egia da, zein da abia puntua, zuzenbidezko estatua, ongizatezko estatua, horren oinarrian demokrazia liberala, giza eskubideak, aukera berdintasuna, elkartasuna. Eta hori dena sortu zen Bigarren Mundu Gerraren ondoren. Eta hori ikusten dugu Alemaniako, Italiako, Espainiako, Portugalgo konstituzioetan. Eta eredu horrekin jarraitu dugu denbora luzean. Noski, berdintasun eza betidanik izan da, eta hori da sistema kapitalistaren parte, hala izan da. Eta hor atzean beti dago egiturazko berdintasun ez bat. Beti daude galtzaileak gaur egungo sistema ekonomikoan, bere arauetan, merkatu kapitalistaren mundu horretan, baina egia da. 80. hamarkadako bukaeran eta 2000ko hamarkadaren hasieran, hor globalizazio maila jakin batetik aurrera, hasi zen politika ikusteko moduetan txertatzen neoliberalismoa. Eta horrek zer ekarri zuen paradigma aldaketa bat. Estatu sozial eta ongizatezko estatu horretatik gure adostasun politikoaren oinarrian zegoen eredu horretatik Europan eta Ipar Amerikan zegoen eredu horretatik aldentzea ekarri du. Dakizuen bezala, ongizatezko estatuaren arabera, estatuak inplikatu egin behar du. Lortu behar du aukera berdintasuna. Pertsona guztien aukera berdintasuna. Lehen aipatzen genituen balio horiek oinarritzen dira giza duintasunean. Ideal hori oso kosmopolita da. Pertsona guztien giza duintasuna. Bada, neoliberalismoak hartzen ditu oinarritzat irizpide ekonomikoa, efizientzia, eta hori hasi zen igatzen ongizate estatua, eta estatu asko, herrialde asko, bidean galdu egin dute esentzia hori, politika sozial horiek, hain garrantzitsuak zirena joan den mendean. Dena dela, gaur egun ari gara une desberdin bat bizitzen, pausu bat haratago joan gara, eta ikusi dugu neoliberalismoak segurazko zalantzan jartzen zuen estatu sozialaren eraginkortasuna, defizientzia, baina ez zuen zalantzan jartzen ofizialki behintzat gureak diren balioak, hau da berdintasuna, askatasuna, giza duintasuna, eta bar. Egia da, azken garai hauetan duela, azken hamarkada honetan edo, ikusi dugu balio horiek ere zalantzan jarri direla. Hau da, berdintasuna. Gizaki guztiak
pertsona guztien arteko berdintasuna zalantzan jartzen hasia dago. Diskurtso batzuetan adibidez entzuten dugu estatuko pagatxoak direla, privilegioak direla, ikusten ditugu diskurso batzuk biktimistak ere badirela, eta hor genero ideologia aipatzen hasi dira, bi generoen arteko berdintasuna gizartearen oinarrizko adostasuna ez balitz bezala. Edo woke ideologia aipatzen da diskriminazio positiborako politiketaz ari garenean. Eta pixkanaka gizarte berri batean sartu gara. Demokrazia liberal deitzen zaio, beste modu batzuetan, beste batzuk populismo nazional gisa katalizatzen dute, baina dena den esan genezake gaur egun oso presente dugula. Ideologo batzuen arabera, beste irakurketa distorsionatu bat ere egin daiteke, adibidez Nietzscheen oinarrituta, edo superbanakoaren ideian oinarrituta, Rand bera ere hor dago. Hor zer aldarrikatzen da? Goi-mailako norbanako horren indarrari bide eman behar zaiola. Beraz, hor alde batera uzten ari dira, beinola adostutako printzipio politikoak, eta hor gerra kultural bat sortzen hasi da. Eta hor adibide garbia ditugu. Ipar Amerikako hirietan egon baldin bazarete, ikusiko zenuten etxerik gabeko zenbat pertsona dauden kaleetan, eta pertsona horiek utzi egin diotela gizaki izateari. Deshumanizatuta daude. Pelikula eta serie distopiko batzuek zombiei buruz hitz egiten dute, eta horrelako hiri Ipar Amerikarretan daude inspiratuta. Zoritxarraz ez bakarrik Ipar Amerikatako hiriak, baizik eta gainerako lekuetan ere geroz eta presenteago daude. Eta amaitzeko gogora dezagun Gaza. Gazak ematen du, milaka pertsonaren heriotza baino ez dela. Ez dago, pertsona horiek ez dutela historiarik, guraririk, ametsik, geografiarik, gurasorik, iraganik, baina zein da beste gatazka batzuetako hildakoen arteko desberdintasuna, galdetzen dut nik, hori esango dut oraingoz. Eskerrik asko. Eta nik uste dut, hainbat ariz josi duzu zure diskurtsoa, eta segurazki ari hoietatik tiraka arituko gara gure eztabaidan, eta ziur nago gure hurrengo hizlariak ere egingo duela. Gure hurrengo gonbidatua Eba Silban politologoa da. Ebak gertutik ezagutzen ditu inklusio politikak, izan ere bera izan zen urte askotan Save the Childreneko zuzendaria Euskadin. Orain Silbanan Mirakle aholkularitza enpresako zuzendaria da eta sortzailea ere bada. Eta Ebak analizi politikoan eta nazioarteko lankidentzan espezialitatu da eta unibertsitateko graduondoko irakaslea ere bada. Eta azterlan eta ikerketa munduan aritzeaz gain, bera ere hizlaria eta kolaboratzailea da hainbat komunikabideetan. Segurazki izan duzu aukera ikusteko ITB-en, Cadena Serren, El Paisen, hainbat komunikabideetan, ezta? Y Eba, precisamente por esa relación que tiene... Eta hain zuzen ere, komunikabidei buruz duzun harreman eta ezagutza horregatik eskatuko dizugu fokua hortxe jartzeko. Hau da, fake newsen garaienetan bizi gara, gure komunikatzeko modua irauli dute, zer nolako erretratu eskaintzen digute komunikabideek inklusio politikei buruz, eta horien hartzaile diren pertsonei buruz. Eta proiekzio horrek zer nolako eragina du gure iruditerian, gure ideario kolektiboan eta iritzi publikoaren eraikuntzan. Lehendakari, que se ha tenido que marchar, ya es de valorar que haya estado. Eskerrik asko, Selbagro ordeari ere, orantxe joan egin behar du, gero itxieran etorriko da. Eskerrik asko antolakuntzari, hemen entzuten egoteagatik, eskerrik asko sail osoari, oroar, Joseba Zalakaini ere bai, deitu zidan berak nik nire esperientziatik, nire ekarpena egin nezan, Silbenen Mirakle erakundetik ezagutzen dugun hori, zuei helarazi diezazuedan 3 begirada elkartuko ditugu agenda politikoan zein dira administrazioen lehentasunak, eta nola ari dira evoluzionatzen pertzepzio publikoaren kezkak, eta kobertura, komunikabideak zer nolako kobertura eskaintzen dute horrelako gauzen aurrean. Eta nik
Mikelek aipatu den gauza bat gogoratzen nahiko nuke. Ongizate estatuen eraikuntza oinarritzen da zerbitzu publikoen prestazio unibertsitatean. Europako gizarteek orain arte oso barneratuta izan dugu hori, hezkuntza unibertsala da doakoa, osasungintzarako sarbidea, etxebizitzarako sarbidea, hori da gaur egungo kezkarik handienetako bat, eta gizarte zerbitzu publikoetarako sarbidea ere bai, hori da ez ezagunena behar bada, estigmatizatuena. Izan ere Mikelek berak esaten zigun bezala, sistema kapitalistaren eraikuntza eraiki da berdintasun eza eraikitzearen gainean. Erdi mailako klase handi batek sostengatzen du gizartea, baina desberdintasun batzuen gainean oinarritzen gara, eta horiekiko distantziatik begiratzen dugu. Pertsona horiek dira zerbitzu sozialetako hartzaileak, eta gizarteak kontratu sozial baten bitartez hitzartu du zerbitzu horiek behar dutenen eskura jartzea. Ez bakarrik baztertuta bizi diren pertsonen eskura, baizik eta gu guztion eskura, momentu jakin batean, gu denok izan gaitezke erabiltzaile. Hane galdetzen zenidan, zer nolako ikuspegi eskaintzen duten komunikabidek, berdintasun ezeko egoerei buruz, bazterkeria egoerei buruz. Ez dugu ahaztu behar komunikazioaren gizartean bizi garela, geroz eta hobeto dakigun komunikatzen ez dena ez da existitzen. Eta beraz, ongizate estatuaren zutabe garrantzitsuena hain zuzen ere dira, zerbitzu sozialak zuk betetzen ez dituzun espazioak beste batzuek betetzen dituzte. Beraz, gizarte zerbitzuen inportantzian ez baldin badu fokoa jartzen, segur asko beste joera batzuek, orain indarrez ateratzen ari diren beste joera batzuek hartuko dute espazioa, zilegitasuna kenduko diete zerbitzu horiei, eta gaur egun gainera diskurso neoliberalekin bat datozen beste diskurso horiekin horientzako lekua utziko dugu geroz eta gehiago. Gainera gaur egun berdintasuna, elkartasuna, lankidetza, giza eskubideak dira gizarteko oinarri, orain arte horrela izan da, baina orain atzera pausuak ematen ari gara. Eta hemen komunikabideen parte hartzea garrantzitsua da. Parte hartzea bere begirada zabalenetik, ez begirada tradizionaletik. Hor komunikabideak ez dira hartu behar irratia, telebista, prensa idatzia direla bakarrik, baizik eta komunikabideen sistema oso fragmentatuta dago, eta gainera hor, ez dut oso akademiko izan nahi, baina intermediazioaren arazoa dugu. Alderdi politikoek, komunikabideek, sistema judizialak, horiek denak aktore sozialak dira eta kudeatu egiten dute. Konfiantza krisi bat dute, sinesgarritasun krisi bat. Eta beraz, komunikabideak ez dira komunikabide tradizionalak, baizik eta komunikabideen ekosistema oso bat osatzen dute, ingurune digitalean mugitzen direnak. Erabilera ez da partekatua, baizik eta banakakoa da. Hau da, nik informaziora iristeko dudan modua, nire gailu mugikorretik bat eta bakarra, ez da? Adibidez Andreak beste bat izango du, Mikelek beste bat izango du, eta abar. Naiz eta guk hiruok izan informaziorako sarbide antzeko emakumeak garelako, Mikelek desberdina izango du, segregatzen ari delako informazioa. Hainbat kategoriatan. Gure nortasuna fragmentatu dezakegun adina. Eta gizarte konplexua osatzen dugu. Jasotzen dugun informazioa kategoria individual horien araberakoa da. Generoaren arabera, adinaren arabera, vegetarianoa, veganoa naizen arabera, txirrindularitza gustatzen zaidan edo podcasta gustatzen zaidan arabera informazio bat edo beste jasoko. Beraz, amaitzeko, ideia interesgarri bat, ongizate estatuaren krisia eta olatu erreakzionarioa zutabe horiek eraistera datorrena, eta hor gizarte zerbitzuetan jarri dugu arreta berezia, izan ere oso garrantzitsuak baitira gizarte kohesiorako eta pertsonen duintasuna zaintzeko, hori korronte erreakzionarioek aprobetxatzen dute gaur egun ingurune digitalean.
gai dira oso mezu personalizatuak bidaltzeko gure kezken arabera eta gure ezinegonen arabera. Eta beraz, hurbildu behar dugu informazioaren ekosistema horretara, beldurri gabe, jakinda kultur gerra gertatzen ari dela, Mikelek esaten zuen bezala, batez ere ingurune digitalean, baina lehen irratian gertatu zen borroka hori. Irratia zenean informaziorako bide nagusia. Eta lehenago telebistan egin zen borroka hori. Adibidez hauteskunde eztabaidetan, eta oraindik ere hor borroka hori gertatzen ari da. Telebistak badu potentzial komunikatibo handi bat. Gero hitz egingo dugu horretaz nahi baldin baduzue. Baina inklusioarekin lotutako berriak modu jakin batean kokatzen dira. Eta gero, paper hori gaur egun sare sozialek egiten dute. Beraz, ez dugu informazioa lehen bezala konsumitzen, hori jakin behar dugu. Eta oso elementu garrantzitsua da, noski. Izan dela zure ekarpena hitz egin dezu de corrientes reaccionarias, ezta? Eta nik uste dut que esas corrientes reaccionarias jomugan jartzen ari direla inklusiorako politikak eta hoien erabiltzaile izan daitezkeen pertsonak eta kolektibo batzuk nagusiki. Eta aurreko mahai inguruan ere aipatu da pertsona migratzaileen kolektiboa, ezta? Eta nola dagoen eraso askoren jopuntuan. Eta hain zuzen ere horretan sakonduko du gure hirugarren hizlariak. Aurkeztu nahi dizuet Andrea Ruiz Balzolak. Bera da zuzenbidean lizentziaduna, antropologian doktorea, UNEDeko irakaslea eta Begirune Fundazioaren zuzendaria. Andreak ibilbide luzea egin du ikerketa munduan eta lan ugari argitaratu ditu, bereziki migrazio prozesuei buruz eta bereziki aniztasun soziokulturala eta herritartasuna bezalako gaiak jorratu ditu eta izan ditu hizpide bere ikerketetan, ezta? Ongi etorri Andrea, mila esker gurekin gaur egoteagatik eta, estaba hablando de tu amplia trayectoria como... Zure ibilbide luzeari buruz ari nintzen, hor batez ere persona migratzaile buruz lan egin duzu. Gure gizartean arrazakeria hortxe dugu, egiturazkoa da, aipatu dugu dagoeneko, eta gainera instituzionala ere bada, esan beharra dago. Arrazakeria ideologia bat da. Eta bazterkeria zilegiztatzen du. Eta zilegitasunak kentzen die gure politikei. Eta lege diskriminatzaileekin, politika publiko baztertzaileekin, desberdintasuna iraunarazten duten horiekin, estigmatizatzen duten horiekin, bultzatzen dituzte, nolabait esateko. Nola eragiten dute horrek faktore hori guztiak gizartea, politiken pertzepzio sozialean eta migratzailei buruzko politikei dagokionez? Eskerrik asko, gonbidapenagatik. Tira, gizarte pertzepzioari buruz ari baldin bagara eta ez politikei buruz zehazki, hor pertsona migratuak beti aipatzen da nolabait aprobetxatu egiten direla. Eta nik lehenbizi aipatu nahi dut komunikabide eta politikarien ordezkaritzari buruz. Pertsona migratzailean karikatura moduko bat egin ohi da. Beti aipatzen da ongizate estatuaren nolabait hortik gehiegi edaten dutenak bezala direla, ezta? Eta gainera esaten dute migraziorako imanak direla, eta horrek eragin du pertzepzio hori. Beti pentsatzen da gaur egun pertsona migratuek lehentasuna dutela osasungintzarako, etxe bizitzarako, laguntza jasotzeko, hori denok entzuten dugu tabernetan, gabonetako afarian, eta bartabar, alde guztietan entzun berri izaten dugu. Eta hipotesi hori ongizate estatuaren imana dela, esaterakoan bi aurreso posizio faltzu hartzen dira oinarritzat. Esaten da, pertsonak migratzen dutela irabaziak lortzeko,
eta iruditzen zaitor evidentzia empiriko ugari dagoela esateko benetan jakiteko emigratzen duten pertsona gehienek lan egin ahal izateko edo ikasteko edo bere familiarekin bat egiteko migratzen dutela eta ez laguntzetatik bizitzeko, eta Jaime de Haasek liburu bat atera du mitoei buruz, migrazioei buruzko mitoei buruz, gomendatzen dizuet, esaten digu. Hori egia balitz nola saltzen dugu? Munduko migrazio iman handiena dela mendebaldeko asistentzia sistemarik ahulena duen herrialdea. Pentsa. Beste ideia bat ere badugu. Esaten dute ez, ongizate estatuagatik etortzen direla, baina laguntzetarako sarbidea ez da bere alakoa, pertsona bat gure herrialdera etortzen denean. Beraz, bai, egia da, talde oso jakin batzuk, migratzaileen artean, langabezia tasa handia dutela, eta hori ala da, talde jakin batzuetan, baina horrek ez du esan nahi ondorioztatu eta generalizatu dezakegunik. Ez du esan nahi migratzaile guztiak mehatxua direnik ongizate estaturako. Are gehiago, gustatuko litzaidake esatea kontrakoa direla, hau da, migratzaileek funtsezko bete beharra betetzen dute, baliabide sozial horiek mantentzeko, ordaintzen dituzten zergen ondorioz. Gainera, zerkako arlo horretaz gain, zuzenean ere laguntzen dute. Gainera, Euskadin, Barajasetik, Latinoamerikatik etortzen den emakumea da migratzailearen profil ohikoena. Eta zer egingo genuke emakume horiek gabe, ezta? Izan ere, langile migratzaileek erabat sustatzen dute ongizate sistema, haren oinarria dira. Beraz, hori da beste, talentu bilatzaile horiek aipatzen duten talentua hain zuzen. Izan ere, jasotzen dugun migrazioa eta behar duguna aldatzen ditugunean edo alderatzen ditugunean, argi dago behar duguna jasotzen dugula. Eta hori kontuan izan behar dugun. Goizean, Miguel Ángel Manzanok zerbait aipatu du. Behin Blanca Garcesek esan dagoa, ez da, inklusio gabeko desintegrazio politika horiei buruz hitz egiten zuen, eta esaten zuen politika horien baita, testuinguru bat dugula, baina ez zituela aukera asko sortzen, hori aipatu da aurreko mailan. Eta bestalde, kontuan izan behar dugu, gizarte politika batzuek baztertzaileak izan daitezkela, adibidez, bertan da eraman denboraren arabera sarbidea ematen edo ematen ez badiogu. Duela gutxi albistea atera zen horri buruz. Bestalde, lortutako helburuen arabera sarbidea emango zaizu edo ez. Eta uste dut hori arriskutsua dela, okerrezpanago Miguel Angelek aipatu du hori, bestela esadatzue. Gizartean, Europako gizarteetan eta Euskal gizartean, itzuli hori eman da, ezta? Hasiera batean, eskubideak lortzea integraziorako eredua edo bidea ziren, baina gaur egun badirudi integrazioa frogatu behar duzula eskubideak lortzeko. Eta ikuspegi aldaketa horrek asko kezkatzen nauni. Uste dut, alor horretan zenbait ideia pentsatu behar ditugula berriro. Andrea, eta, nik uste dut hainbat ikuspuntuetatik heldu diogula gaiari, baina zuek ere ideia amankomun bat iruditzen zaitatela dela etengabe zuen diskurtsoetan. Zeharkatu ditu zuen diskurtso guztiak, eta ideia hori da, inklusio politikak momentu honetan mehatxupean daudela. Eta inklusio politiken jasotzen dituzten pertsonen giza eskubideak ere mehatxupean daude momentu honetan, ezta? Orduan, nik galdetu nahi dizuet, etorkizunari begira, zer egin dezagun ariketa bat, vamos a hacer ese ejercicio. Ariketa bat egingo dugu, hemen tresnak proposatuko ditugu, eta eraso horiek landuko ditugu. Ez da, hain zuzen ere, inklusio zerbitzua jasotzen dituzten pertsonen zaurgarritasuna, ez da? Non jarri behar dugu arreta, sortutako hori guztia botatzeko, eta kontuan izateko gure gizartea konplexua dela, anitza dela, eta zerbeste ikuspegi behar ditugu, hain zuzen ere inklusio politiketarako. Eba, zuri emango dizut hitza. Nik uste dut lehenik eta behin, kontuan izan behar dugula paradigma aldatzen ari dela. Gari batean, testuinguru progresistagoa edo aurrerakoia genuen, eta apur bat orain, kontserbaziorako joera hartzen ari gara.
ikusi beharko da aldaketa hori zenbaterainokoa den. Baliteke Euskadin komunitate sare irmoa dagoenez, eta, testuinguru politikoa ez denez hain polarizatua beste toki batzuekin alderatuta, erreakzionismo uholde hau berandu golduko da edo agien ez da helduko. Kontserbadore esaten dugunean ez gara politikari buruzari, baizik eta giza eskubidei buruz. Beraz, kontuan izan behar dugu paradigma aldatzen ari dela. Eta horretarako, gizarteratzeko ditugun logika horiek aldatzen ari dira. Garai batean kaleetan harremantzen ginen, baina orain zahartzen ari dira, gizarte zaharra dugu, gazteak gutxiengoa dira eta are gehiago izango dira gutxiengoa. Baina esan bezala, garai batean kalean, elkarteetan harremantzen ginen, eta gaur egun mundu digitalean. Ez da alderri edo funtzio edo faktore bakarra, baina oso garrantzitsua da. Beraz, hori arriskua da, baina baita aukera ere. Hau da, horrek esan nahi du, badagoela diskurtso horiei aurre egiteko modua. Bestalde, hau ondorioa da zen, aurrerapenaren ondorioa. Kontuan izan behar dugu, sekulako iraultza eman dela gizartean, gure gizarte, gaur egongo gizartetan, emakumea lan mundura sartu da, eta horrek dena aldatzen du, hau da, arduren banaketa hori aldatu egiten du, ez da, baita privilegioen pertzepzioa ere. Horrek errealitate berriak sortzen ditu. Beraz, hasieran eskatu didazuen ikuspuntu horretatik, ez da zein da erabideek duten papera. Une honetan, ez dugu argitaratu, baina lan bat ari gara egiten, azaroan argitaratuko da, eta bertan aztertzen dugu, albisteek, pobreziari, desberdintasunari, inklusioari lotutako albisteek zer pixu duten. Albisteak, ez dira oso berri ona, baina, baliteke baietz, agian, albistetan ez egoteak esan nahi du, debate hau ez dela instrumentu bihurtzen, ez dela polarizatzen, ez da? Ez dela, gure interesetik kanpoko testuinguru mental horietara igarotzen. Edabideetan agertzea ez da beti ona. Batek aipatu du Hormireron edo Sonsolesen agertzea. Kasu honetan baliteke hoberena izatea bat ere ez agertzea. Baina gaur bizitakoaren arabera da hori, ez da lekukotzak ikusi ditugu, pertsona errealen lekukotzak. Eta pertsona horiek aktivista bilakatzen dira. Eta haiek badakiterolakoa den realitate hori. Politika publiko ezagunena, diru sarrerak bermatzeko errenta da. Esan nuke, Euskadiko biztanleen ehuneko 80 entzun duela errenta hau. Politika publikoa da, baina ez da unibertsala. Dena den, instrumentalizatu egin da, edabidek instrumentu bilakatu duten, eta haiek arreta ez dute potentzialean jarri, hau da gizarte eraikuntzan zenbateko aukerak ematen dituen, baizik eta, apur bat sortu den iruzur horretan, ez da? Alde batetik ulertu behar dugu, edabideek erabakitzen dituztela albisteak, haiek aldatzen dituzte apur bat, eta guri beharrezkoa zaigu informazio hori testuinguruan ematea. Eta gauza nola gertatzen diren jakin behar dugu. Eta testuinguru horiek positiboak, oso positiboak, negatiboak edo oso negatiboak izan daitezke. Guk analizi bat egin dugu, azterketa bat egin dugu, eta lehen esan bezala ikusi dugu pobreziak edo edabideetako presentziaren 4% hartzen duela. Puigdemontek, Uztailan edo Bartzelonan egon ondoren alde egin zuen, eta horrek edabideen arretaren 16% hartu zuen. Beraz, ikusatzak ezuenez, edabideetan oso utxune edo oso tarte gutxi dute. 2-3 urte edo dira, apur bat gizarte edo gizaki krisiarekin lantzen direla, bai Gazako krisia, Ukrainiako krisia lantzen dira, eta horren arabera lantzen dira desberdintasuna, pobrezia eta bar. Baina, beraien kabuz, pobrezia eta ez dira hain handiak edabideetan. Eta bi testuinguru hori ditugu, ezta? Negatibo horretan sartzen da
norbanakoaren ardura, hau da, zu pobrea bazara, horrek esan nahi du ez duzula behar besteko esfortzua egiten, ez duzula lanik egiten, edo zuzenean laguntzetara jotzen duzula, eta ez duzula esfortzurik egiten. Eta horrek noski emozio negatiboak sortzen ditu, pertsonaren ganako eta sistemaren ganako ez delako gai, pobrezia jeisteko, murrizteko. Eta beste edabide batzuek beste testuinguru bat dute, giza eskubideena, hau da, politika publikoena. Horrek emozio positiboak sortzen ditu. Izan ere, gai gara, ekintza politikoari esker, eta adibidez da, politika publikoak indartzeari esker, egoera aldatzeko. Beraz, jakin behar dugu, edabideak garrantzitsuak direla, noski, informazioa antolatzen dutelako, informazioa lehenesten dutelako, eta horrela jakin dezakegu lehentasunak zeintzuk diren, eta azkenik, datu bat utzi nahi nuke. Euskal gizartea ez dago kezkatuta desberdintasunagatik. Guztio iragiten digun gaiek kezkatzen dute gizartea, bai. Noski, etxe bizitza eman aipatu dugu, edonon, edozein forotan etxe bizitza da kezka nagusia. Zergatik da kezka? Klase ertainari eragiten hasi delako. Baina noski, garai batean, maila baxuko pertsonak egoera horretan zeuden. Eta pobreziak eta desberdintasunak 8. postua hartzen dute. Baina, balioen krisiak kezka gehiago sortzen du. Euskal gizartearen zati batek badaki gure balioak krisian daudela, individualismoa, estoizismoa, meritokrazia indarra hartzen ari direla. Beraz, uste dut, narratiba asko erabiltzen direla, datu asko, lekukoza asko, eta eztabaida publikoa sortzen den lekuetan egon beharra dago, benetako istorioak emateko. Eskerrik asko, Eba, gainera ondorioak partekatu dizkiguzu, adi egongo gara. Andrea, zuk zer tresna emango zenizkiguke? Ez dakit tresnak diren edo, baina ez dira irten bidea. Bi kontu, bi eguzia aipatu nahi ditut. Alde batetik, narratiba berri bat sortzen ari da, edo sortu behar dugu. Hau da, gastutik inbertsiorako salto egin behar dugu, narratiba aldatu egin behar dugu. Eta uste dut aldi berean, aldatzen ari dela edo lantzen ari dela apur bat, interdependente izateko idea hori, ezta? Besteen beharra dugu gizakiok, uste dut lanean hasi garela eta ideia hau lantzen ari garela. Ikuspuntu antropologikoa emango dut. Ez da beharrezkoa ereduak bilatzea zientzia naturaletan edo biologian hau argudiatzeko. Gure zilbor horretatik ateratzen bagara, mendebaldeko zilbor horretatik ateratzen bagara, ikusiko dugu beste gizarte batzuetan individuak ordez dibiduoak daudela. Eta aspalditik egiten dute bereizketa hau, antolatzeko beste modua da. Esan bezala, beste mundu batzuk imaginatu behar ditugu, eta baditugu horreterako tresnak. Eta politika efizienteak eta integralak behar ditugu bestetik. Eta jakinaren gainean egon behar dute, zeintzuk izango diren zaurgarritasunaren oinarri horiek, ezta? Bi dira nire ustez, migrazioa eta gazteria. Migrazioa aipatuko dut nire gaia delako. Baina gazteen kasuan ere, noski, ez gara ari, aurreko boomer horietatik, ezta, aberatsenak izan diren belaunaldi horietatik, oinordekotzan jarriko duten gazteria hori buruz hitz egiten ari. Izan ere, gutxiengo izango dira, beste sektore badago hor. Eta migratzailei dagokionez, argi dago, txostenak ikusten baditugu, eta batzure foesa txostena aipatuko dut. Bertan aipatzen da, azken 25 urteotan, migrazioari dagokionez, atxikitzea lortu dela, baina haiek esaten dute, atxikitze hori kolokan dagoela. Zergatik, atxikitze horrekin batera, baztertzea dagoelako, bai gizartean, bai espazioan. Izan ere, migratzaile gehienek, hezkuntza maila ia parekoak izan arren, gurekin alderatuta, biztanleria hori kontzentratuta dago, eta gehiegizko ordezkapena du gizartearen maila baxuenean. Eta haien lan estatutua prekarioagoa da, eta noski pobreziak eragina du bertan. Gainera, bertakoen klase popularretan sartu dira pertsona hauek. Oda, prekariadoaren azken muga dira, ezta?
sektore hauek, auzoak, gizarte zerbitzuak, partekatzen dituzte, baita eskola ere, eta prekariotasuna dute inguruan. Gizarte zerbitzuak, oinarrizkoak, kaltetzen ari dira. Eta uste dut oso garrantzitsua dela hemen aipatzea hezkuntzak, nolabaiteko igogailu sozialan eratzen duela. Eta datu gehiago ematearren Euskadiri dagokionez, ikerketen arabera, baiteke beste zerbait geratzea, bakizu, egoera eroetan bizi garela, baina 25-etik 2050-era pertsona ugari etorriko dira. 2050-erako 500.000 pertsona helduko dira Euskadira. Beraz, migrazioa egiturazko kontua da, baina kontuan izan ere, datuak errebisatzen egon nintzen, ez da Miguel Pajaresen datuak, oso ondo ezagutzen ditu migrazioa eta inklusio politikak, eta ark zioen migrazioa egiturazko kontua zela 2004an. Eta badirudi ez dugula jakin nahi. Ez da estrukturazko, eta estruktura hori sortzen duela eratzailea, ez da? Eta Miguel Pajaresek 2003an zaten zuen, etxe bizitza, lan merkatua eta hezkuntza. Eta aniztasunarena, agian, beharrezkoa da erretorika hori alde batera uztea, eta apur bat bereiztea, ezta? Eta, ikusten zakegu bereizkeria horrek desberdintasuna legitimatzen duela. Eta uste dut, hainbeste erretorika honekin, desberdintasuna desagertu egiten dela, edo izkutuan geratzen dela. Argi dago nora egin behar dugun lan? Bueno, a ver, yo no voy a hablar. Nik ez dut estrategiari buruz hitz egingo, ez komunikazioei buruz, izan ere nire parte hartzaileek ere, kideek aipatu dute, eta uste dut ni baino adituagoak direla horretan, ezta, hedabideen pertzepzio horretan. Niri gustatuko litzaidake egiturazko arazoi buruz egitea. Kontsiderazioak, ezta, egitura kontsiderazioak. Ez dut uste inork barita magikorik duenik, hau konpontzeko, eta uste dut, hau iraunkorra izango dela. Noski, beti landu beharko dugu aldugun bezala, eta utopia bat buruan izan. Esango nuke lehen puntuan, apur bat aldendu behar garela teknikotasun horretatik, ez da, teknokratizazio horretatik. Ezin dugu berdintasun politikak teknokratizatu. Izan ere, Ebak aurretiaz aipatu du albisten 4% bakarrik hitz egiten dutela gai honi buruz. Eta badirudi hori kudeaketa kontua dela, ez da, errepiden kudeaketari buruz egiten den moduan. Baina, fenomeno hau landu behar dugu, eta horretarako, premisa teknikoak eta administratiboak behar ditugu. Nik esango nuke hor ñabardura bat egin behar dela, dimentsio morala eta etikoa kontuan hartu behar da. Eta ezin dugu alde batera utzi. Horrek zer sortzen du? Andreak lehen esan bezala, kontu hau lantzeko hainbat alor landu behar ditugu. Eta ez soilik gobernuen sailei dagokienez. Izan ere, noski guztiek dute eragina kohesio sozialeko kontuetan. Baina, merkatua eta harreman pribatuetan ere kontuan hartzekoa da. Bestalde, esan nahiko nuke, noski materialare kontuan izan behar dugula, zenbateko esfortzua egingo dugu, ezta? Materialari dagokionez. Zenbatekoa eman behar diegu pertsona zaurgarriei. Nire ustez, noski, zerbitzu publiko unibertsaletan eta sendoetan oinarritu behar da. Etxe bizitzare bai, lehen aipatu dute aurreko mahai inguruan, oso garrantzitsua da etxe bizitza duina izatea. Hezkuntza ere noski oso baliagarria da gizarte mailak igotzeko, eta eskola bazterkeria ere alde batera utzi behar dugu. Ez edukiengatik, baizik eta eskola komunitateagatik ere. Eta noski osasungintza ere oso garrantzitsua da. Oso garrantzitsua da, pertsona horiek osasun maila ona izateko, ihesbiderik ez egotea, ezta? Batez ere baliabide gutxien dituzten pertsona horiek sarbidea izan dezaten. Hori materialari dagokionez, baina lehen ere aipatu dute ikusgarritasuna ere landu behar dela. Alderdi simbolikoa ere landu behar da. Hau da, pertsona zaurgarriak eta pertsona migratzaileak, egia da agian migratzailearekin gehiago lotu dudala, Andreak aipatutakoaren hildotik, ez dira langileak. Eta uste dut,
bueno, lehen ere aipatu dela, ezta, eskubidea dute herritarrak izateko. Erabateko herritarrak eta komunitate politiko horren kide izateko. Eta estatuaren parte ere, noski. Gizarte delako, herrialdea delako. Eta nik uste dut hemen hainbat puntu, bueno, errepasatu behar ditugula. Aipatu dugu bazterkeria hezkuntzan. Baina, bueno, hezkuntzako kurrikulumak ere baliteke aldatu behar izatea, ezta pertsonengan zentratutako edukiak partekatzeko. Agian ez dute benetako edo bueno, euskaldun peto horren bizipen berdinak izango, ezta? Eta beraz, komenigarria litzateke agian Arabiako edo Latinoamerikako herritarren arazoak edo, bueno, egitura hori aipatzea, ezta? Eta kolonizazio prozesuaren ondorioz, haien egoera erabatekoa da. Hirigintza inklusiboare kontuan izan behar dugu. Ezin ditugu pobreak eta aberatsak bereizi auzoetan. Egia da, babes ofizialeko etxe bizitzetan batzuk bizi direla, baina bueno, ezin dugu dena horrela banatu. Gizartearen edo sektore publikoaren funtzioa ere ireki beharra dago, herritar guzti ireki behar zaie. Oso garrantzitsua da, hizkuntza kontuetatik kanpo, ez naiz euskaraz soilik ari, baita gaztelaniaz ere. Ikusi dugu, mutil batek 3 urtetan oso gaztelania maila ona duela, ez dakit maila duen, ez dakit gaztelania maila duen, ziurrenik ez du euskara mailarik izango, baina pertsona horrek ez du balio zenbait lan egiteko, nik uste dut baietz. Uste dut sormen puntu bat ere eman behar diogula. Izan ere, beharrezkoa da, bai, administrazioari nahi duzun hizkuntzan hitz egiteko aukera izatea, noski horri ezin diogu euko egin. Baina horrek ez du esan nahi, ezin diogunik ikusgarritasun hori eman jende jakin bati. Hori ireki beharra dago. Eta uste dut, sormen puntu bat behar dugula, horretarako dugu adimen artifiziala, ezta? Eta une batetik bestera dena itzultzen dizu. Uste dut, adibidez, imagina dezaket, eta hau agian polemikoa izan daiteke, ezta? Baina ertzainak edo, gizarte langileak daude, imaginatu, magrebekoak direla, ezta? Ez da baliagarriagoa haien hizkuntza, gramatika, munduaren ikuspegia ezagutzea, kalitatezko zerbitzu publikoa ezagutzeko? Eta gainera, beste guztiok ikusiko genukete, benetan, gizarte funtzio oso funtsezkoa betetzen ari direla. Eta amaitzearren, hau gobernantza puntua da, baina uste dut eskumen gehiago eta baliabide gehiago eman behar zaizkiela udaletxeei. Ez da uste dut bertako mailan egin daitezkela benetako kohesio politikak. Azkenik, ezin dugu ahaztu, mundu materialarekin, adibidez, naturarekin dugun harreman hori, ez da? Berdintasuna ez da soilik kontsumitzaile berriak sortzea, gero eta kontsumitzaile gehiago, gure mundua mugatua da, eta hori kontuan izan behar dugu. Bestela, zuzenean, estintziora joango gara, eta hemen utziko dut. Ikusten duzuen bezala hainbat gai atera dira, hainbat ikuspuntu ezberdinetatik, eta orain jakin nahiko genuk ere zeuen ikuspuntua. Hemen zaudetenon ikuspuntua, ikuspegia, gogoetak, galderak jasotzeko tartetxo bat irekiko dugu, eta daukazue aukera gure gonbidatuei edozein galdera zuzentzeko. Beraz, izango nuke hortik dagoela mikroa eta zuei ematen dizuet hitza. Bai, hemen daukagu Fernando hitz egin nahi duela, eta agian mikroa pasa aldiegu. Bai. Eskerrik asko, Fernando. Me voy a dirigir. Bai, nik ebari egin nahi diot galdera. Izan ere, aipatu du, diru sarrerak bermatzeko errenta ez dela unibertsala, eta klik egin dit buruak. Baina esan dut, errenta unibertsala da, ezta? Bai, horrela esan dut, baina katxa izan da nire aldetik. Fake newsa izan da hori.
Bueno, yo le preguntaría... Nik ebari egin nahi dut bereziki galdera, baina uste dut edonork erantzun dezakeela. Komunikazio estrategiei dagokienez, egia da, gaur egungo ekosistema jakin bat dugula, aipatu duzu gai horren konplexutasuna. Ez dakit, agian, instituzio publikoek gure kokapena edo posizionamendua betu beharko genuken edo ez. Ez dakit tresna egokia izan daiteken horretarako, apur bat gizarteak duen pertzepzio hori aldatzeko. Hau da, nolabait guk barne hartzea komunikazioaren estrategia, hain zuzen ere, apur bat garatu ahal izateko komunikazio hori, ez da nola kontatzen ari garen inklusio politiken kontua edo, beste alorretan. Si quieres, Eba, vete respondiendo mientras. Eba, nahi baduzu zuk erantzun eta mikrofona pasatuko diogu hurrengo galderari. Bai, hori egiten da izan ere, baina oso zaila da arreta ekartzea. Izan ere, gure gizartean gain informazioa dago. Une honetan, informazioz lepo gaude eta zaila da informazio horiek filtratzea. Eta administrazioarentzat egoera bereziki zaila da, izan ere kode batzuk jarraitu behar ditu, ez dira oso sexiak edo erakargarriak. Eta askotan aipatzen da, bizkorra izatearen konplexu hori gainditzeaz, ezta? Baina, gaur egun debate honetan sartzen diren puntuetako bat, atzealdi horren uholdearen aurka, zera da, badirudi administrazioa ez dela eraginkorra izan desberdintasunak murrizteko. Edo egoera zailean edo bazterkeria egoeran duten pertsona horiei laguntzeko. Egia da, diru sarrera bermatzeko errenta oso eraginkorra dela. Eta gizarte zerbitzuak oso eraginkorrak direla. Zer izango litzateke euskal gizarteaz ez bagenu, gizarte ekosistema hori izango, ezta? Ziurrenik ez gara gai izan edo ez dira gai izan hau komunikatzeko. Izan ere, instituzioak ez dira erakargarriak, ez dira dinamikoak, eta ez ditu plataformak edo edabideak kontrolatzen. Baina, noski, egin behar da, egin dezakegu, eta eztabaida publikoa sortzen den lekuan, presentzia hori beharrezkoa da. Izan ere, gizartea zahartzen ari da, gazteak, apur bat kontserbadoreagoak dira, batez ere mutil gazteenak, baina kontuz, izan ere, ezin ditugu irakurketa oso sinpleak egin. Honek ez du esan nahi, mutil gazteak gaur egun denak muturrekoak izatea, eskuin muturrekoak izatea. Horrek esan nahi du, eskuin muturraren alderdi horretan, mutilizazteak asko igotzen ari direla. Baina, badago giza eskubidea respetatzen duen jende gazterik, beraz, kontu zibili. Zazken finean, irakurketa horrekin esaten dugu errealitatea aldatzea eta hain zuzen ere guri irakurketa egia bihurtzea. Zure galderari erantzeko, bai, administrazioak ere espazio publiko horretan egon behar du, eta egia da, eremu digital horrek aukera ematen duela horretarako. Egia da, inbertsio egin behar dela eta garestia dela, baina egin behar da eta egiten da, noski, argi dago. Tenemos otra pregunta, Melanie. Bueno, gracias por vuestra... Eskerrik asko zuen ekarpenengatik. Nire galdera Andrearentzat da eta Mikelentzat ere bai. Asko gustatu zait zuen hitzaldia. Nancy Fraserren ideia etortzen zait burura, ezta? Askotan aipatu duzuek, perspektibari, ez da, errekonozimenduaren perspektiba edo ikuspegia. Eta aipatu duzunean, nik ere pentsatu dut, ez da? Adibidez, berak aipatutako kuadrilatero horretan, ez da? Murrizketa neurriak eta sozialismoan nahastu behar direla, ekintza positiboko neurriak ere onartu zituen. Mikelek aipatu duenean, nik pentsatu dut, dinamika hauek, ez da, nahiko maltzurrikutu hori dute, ez da? Azaltzen dudan. Norbait, erakunde publiko batera joaten denean, adibidez, desgaitasunaren arloan, ez beti, baina batzuetan egia da nolabaiteko trukea egiten dela, ez da? Zuen mentzaude, ados, aukera emango dizugu normala izateko, ez da? Ez dut ikerlaria izan nahi barkatu, baina zentzu horretan,
Mikeli entzunez, pentsatu dut hori, ezta? Agian, Marokoko pertsona batek ertzaina izan nahi duenean, nola konpon dezakegu, errekonozitzearen, hiritartzat errekonozitzearen, eta, ekarpen horren oreka hori, ezta? Gutxiengoa den pertsona batek, edo gutxiengoa den kolektibo baten pertsona batek zer egin dezakeen, edo zer ekarpen egin ditzakeen. Ez dakit zentzu ote duen. Le doy. Zuk, nik? Tira, ni Nancy Fraserrekin gelditzen naiz kapitalismo kanibalari buruz hitz egiten zuenean. Derrigorrezko izan beharko litzateke bigarren hezkuntzan. Eta birbanatze politikak eta ordezkatze politikak batera joan beharko lukete. Analisi soziologiko batetik abiatzen bagara, bereizi ditzakegu, baina hor elkarrekin joan behar dute erabat. Noski, hitz egiten didazu normaltasunaz. Hori ez da inoiz normala. Hau da, nik normaltasuna ikusten dudanean esaten dut, hori ikerketa antropologikorako gaia da, ze normala ez da inor. Noski, administrazioak, erakundeak kategorien arabera lan egiten dute, eta nik antropologo gisa bronka handia dut horrekin, arazoa ditut. Nola lortu kategoriekin lan egitea? Mikelek esaten zuen, Euskaldun arrunta, adibidez, aipatzen zuen, ezta? Baina noiz bereganatuko dugu gizarte euskalduntzat eratzen gaituen berezko tasun hori, ez? Hori existitzen da, benetan aukera baten aurrean gaude, Sí. Hay... Lo sé. Perdón. Sí. Hay que ser capaz de... Tira, gai izan behar dugu iragazkorrak izateko maila normatibo batean, ezta? Eta egingo dizuet, Mikelek erantzun dezala, eta gero azken galdera bat izango dugu, itzaskatu digute, bestela denbora luzatu egin zaigu, Hori da, nik uste dut simplifikatuz, Euskadi ofiziala, kalean ikusten den Euskadi Errealaren antzeko izan dadila, hori da kontua, eta komunikabideetan gauza bera. Bereziki, arduradunak direlako komunikabide publikoak, eta bereganatu behar dugu, barneratu behar dugu gizarte aberatsonen aniztasuna. Aukerak eman behar ditugu eta esfera publikora sartu behar dute. Esfera publikoan argazkia osoa ez baita agertzen, eta hori funtsezkoa da. Nancy Fraserera bueltatuko gara, nortasune buruzari gara. Hau da, gogora dezagun eremu simbolikoa. Gai materialak alde batera utzi eta paternalismoa ikusten dugu. Nik integratuko zaitut, ez. Hori da niretzat benetako politika bat, berdintasun politika bat. Nik galdera egin nahi zuetako hiruoi. Hitz bakarrean definitu dezakezu edo oso labur. Egia da, Mikelek hasieran paradigma aldaketa bat aipatu du. Niretzat bitxia da, paradigma aldaketa hau hainbat herrialdetan ikusi dugula, Frantzian, Alemanian, Argentina, Filipinetan, Estatu Batuetan, Suedian, herrialde horiek ez dute inolako zer ikusirik beren, babes sozialeko sistemek, lan merkatuek, erabat desberdina dituzte zaugarriak. Eta horrek ekarri du ultraeskuinera bozka ugari joatea. Zuek zer uste duzue? Egon daiteke zerbait partekatua ezin egon horretan, edo ez dago ez zer partekatua? Eta zerbait partekatua baldin badago, laburbildu daiteke hitz batean? Edo benetan ezin egon ugari dira desberdinak daudenak eta ultraeskuinera botarazten gaituztenak? Tira, nik uste dut dela ordezkatze eta parte hartze horeken moldatze bat. Eta biztanlegoaren parte batek hartzen du aurrera biderako beldur moduko bat. Nahiago du atzera egitea, retropia batean egotea, pentsatzea, iragana hobea izan zela. Zuk duzun mundu ikuskerarako, baina ez mundu ikuskera universal baterako. Bai, baina biztanlego horrek atzera egiten du jarrera reakzionario batean, hor oinarri material bat dago.
klase batzuk geroz eta prekarizatuagoak dira, kontuz horrekin. Noski? Biztanlegoaren parte bat erreakzionarioagoa da, nola hartuko dugu, Imanol Zuberok esaten duen bezala, poblazio horren babesgabetasuna, esaten baldin badugu, rasista batzuk dira, gero box pasatzen da, polo bat pizten du, eta izugarrizko sutea egiten du, ez da? Beraz, alderdi material horrekin zer egiten dugu, zer gertatu da hor, ni ez naiz ausartzen konparatibak egitera herrialde hain desberdinen artean, baina bai, badago. Bai, 2008ko krisialdiak prekariotasuna ekarri zuen, eta oraindik ere horren ondorioak nozitzen ari gara. Nik, tira, oso asko findu behar da elkarrizketa, urteak beharko ditugu, belaunaldi desberdina beharko ditugu, akademiku ugari beharko ditugu, hau sakon aztertzeko perspektiba historiko batetik. Eta 3 gauza aipatu nahiko nituzke. Batetik, galera. Prozesu horietan ikusten da mundu bat galdu dugula, lehen funtzionatzen zuen mundua idealizatua, lehen funtzionatzen zuena orain ez duena funtzionatzen. Batetik galera hori dugu. Bigarrenik, niretzat, eta orain ahaztutzen ari zait, badago gai garrantzitsu bat. Pentsa, kudeaketa edo denboraren pertzepzioa azpi sistema desberdinetan. Ekonomia azkar doa, oso dena doa azkar, ideiak, seriak, etengabe bombardatzen gaituzte informazioarekin. Eta prozesuak oso azkar doaz, baina politika ez doa azkar. Igual ez du azkar joan behar demokrazian sinesten badugu. Jendeak zer nahi du? Soluzio azkarrak, soluzio politiko azkarrak. Eta behar bada ez dira posible parametro demokratikoen azpian. Beraz, irtenbide arraz eta praktikok eta berehalakoak proposatzen dituzte besteek, ezta? Eta galerarekin lotuta, nik uste dut globalizazioa, eta globalizazio ekonomikoak eta gure destinoaren jabe ez garela sentitzeak horrek ezin eguna sortzen du, haserrea eta haserre handia sortzen du, eta horren aurrean, saiatu izan da bat baino gehiago irten bide errezetara jotzen. Populismoak adibidez, eta hor saiatzen dira harrapatzen zein den galera sentimendua jendearengan. Herriruroi eta zue guztioi tartetxo konpartitzeagatik, eta emango diegu bukaera gure salzuiari. Mila esker. Andrea Ruiz. Eskerrik asko.